Feriara sartzeko gonbita Iñaki Larrinbe gasteiztarrak egiten digu. Museo batean egindako jolas parke bada gaztelu puzgarria du, palomiten piztina edota artearen tunela. Es un túnel realizado con catálogos de arte. Mide 16 metros. Eta beldurraren tunelaren moduan jendeak zeharkatzeko egina dago. Izan ere erakusketak kultura turismoaren fenomenoa oinarri hartuta jendearen parte hartzea bilatzen du. Eta artelanei begira zauden bitartean, kaloriak erretzeko fitness eta boxeo aretoak ere eskaintzen ditu. Ez ukitu arren da gaur zabalduko den beste erakusketa. 10 artistak hartu dute parte. Museoak bera gordetzen duen gora beren erregistrotik tiraka egin dute. Dugu intzientzak eta bakoitza reinterpretatu ditugu gure modura, alesten du modura. Milaka anekdota daude jasota. Gertatu ziren tokian jarri dituzte, biztan, artearen aurrean jendea dituen jarrerak aztertzeko eta museoek dituzten arauen gaineko gogoeta egiteko. Kanpoan kalean dagoen Oteizaren lanaren erreplika bat ere jarri dute barruan, jendeak ukitu dezan.